Zudagalarretan buruz buruko txapelketa. Datorren ostegunean hilaren 13an ekingo dioten lehiari. 7 erremontistak hartuko dute parte eta txapelketa irailaren 26an amaituko da. Oriamendi 2010ko 7 erremontista honenak arituko dira. Biharko B mailako finaleko txapelduna, Larrañaga edo Juanenea, final laurdenetan sartuko da Ansa eta Goikoetxearekin. Galbaia pasatzen duena Kurriza, Hendika eta Barrenetxea laugarrena txapelduna izango ditu zain final aurrekoetan. Presioi gabe, eta egia esan txapelketa hasteko gogo handiekin eta batez ere finala iristeko eta berriz txapela urte betez buru gainen emateko. Javier Urrizak 2018 urte ditu eta 6 txapel buruz buru. Mi objetivo es jugar una Nire helburua beste final bat jokatzea da. Urteko egunik politena da. Eta bertan egon nahi nuke. Muy bonito un año más. Imanol Ansa finalaren atarian gelditu zeniaz. Eta urten ba, beste koska bat gora nahiko nuke, baina bueno, kostinte naiz ze maila dago, ze zailtasun dakan, lehen urtean bizin nulako, eta bueno, hankak lurrian, baina bai, zozeiteko asmoa okogua bai behintzat. Gaur gauean Masters txapelketako hiru jardunaldi jokatuko dira. Guk zestoakoa eskainiko dizuegu zuzenean gaueko 9ak.